bada 3 urte uste hasi ginela urbanisten proiektuan parte hartzen. Aurten apustua izan da, 6 talde Ferreria zen eta beste 6 talde ere Morlan zen. Iritsi zaigu ortofoto handi bat, erraldoi bat, 6 zatitan edo 6 zonatan banatu dugu. Talde bakoitzak zona bat hartuko du hori gauzatu izateko, eta lehenengo pausoa izango da maketa gaur egun hiria dagoen bezala altxatzea, eraikitzea. Eta hurrengoa izango zen umeen ideiak edo nahiak maketara eramatea. Eta gero maketa behin bukatuta dagoenean, orduan erakusketan jarriko. Gure ustez oso garrantzitsua da ume hauek urbanismo kontu honetan parte hartzea, eta batez ere konturatzeko zein ere mutxiki dituzten beraien erabilpenetan. Eta oso mugatuta daudela gainera, batez ere leku itxietan jolasteko. Hiri antolatuta dago, batez ere autoak eta erabiltzen duen jendearentzako. Aste honetan saio batzuk egin ditut prestatua izateko, gaurko irteera. Eta hortan gindela oso giro polita sortu da. Eta orduan ikasle batek esan zigun oso momentu polita izan zen. Esan zigun, bai, nire aitona arkitektoa izan zen eta bakizu Mercedes berak egiten zuen planoan handi batean keinoa eta guztiz eginda. Jartzen zituen kaleen, ez dakizet, kaletako gauzak, eta gero gauza horiek benetan jarri ziren hirian, ez? Ikusi ditut aurrak oso interesatuta gaurko eguneko jarduera, oso, bereziki. Ez zait gustatu hirian kotxadura gehiagi egitea eta kotxe gehiagi daude. Gustatu zait mendian edifizioak egon ordez natura gehiago.